Gaueko 11:20, 3-0 irabazi dio Espainiak Austriari futboleko gizonezkoen munduko kopako final 16renetako norgehiagoka SoFi Stadiumen jokatu da, hain zuzen ere Los Angelesen, Estatu Batuetako Los Angeles hirian, eta aipatu moduan Espainiako selekzioak 3-0 irabazi dio Austriari. Gogora ezagun batetik, 1-1 irabazi ziola Espainiako selekzioak Uruguairi, multzoen faseko azken norgehiagokan, eta aldiz Algeriaren aurka 3-0 berdindu zuen Austriak azken norgehiagoka horretan, horiek horrela, Luis de la Fuente eta Ralf Rangnick hautatzaileek honako 11ko hauen aldeko apustua egin dute. Batetik, Espainia Unai Simonekin izan da atepean, atzealdean lauko lerroan eskuinetik Pedro Porro jokatu du, ezkerretik Kukurelak, Kuarsi eta Laporte izan dira atzealdearen erdialdean, Rodri kapitainak eta Pedrik osatu dute Euskarri bikoitza, erdipuntan Dani Olmo izan da, eskuinetik Lamin Jamale jokatu du, ezkerretik Alex Baenak, eta puntan Mikel Oyarzabal izan da, eta Austria ere 4-3 sistemarekin irten da, Schlager izan da atepean, atzealdean lauko lerroan Poxek jokatu du eskuinetik, Laimerrek ezkerretik, Alaba kapitaina eta Danso izan dira atzealdearen erdialdean, Euskarri bikoitza Schlagerrek eta Seigualek osatu dute, Wanner izan da erdi puntan, eskuinetik Schmidek jokatu du, ezkerretik Savitzerrek eta goian Gregoritx izan da, epailea Glenn Niberg Suediakoa izan da, Tomas Kiakowskik lagundu dio barrean, eta lehen da biziko minutuetan Austria erasoan ikusi dugu, ez eraso nabarmenak eginez, baina bai arriskua sortuz, apur bat Espainiak hor zituen zuloak eta bilatu nahian, batez ere Savitzer bilatuz, baina berehala hasi da Espainiako selekzioa norgehiagoka dominatzen, askotan bilatu dute Alex Baenaren lekua gainera normalean ez da hori izaten, ez, Alex Baena ez da jokalari bizi bat, ez da hor egalean erasoan jokatu ohi duen jokalari bat, baina azken norgehiagoka hauetan Luis de la Fuente bertan ezartzen ari da, eta handi batean esan daiteke ongi irteten ari zaiola apustu hori, baina beste aldetik Lamin Jamal zeukan Espainiako selekzioak, honek eman du erakustaldia, behin eta berriro Laimer gainditu du, eta lehenengo minutuetan naiz eta Espainia nagusi zen, ez zuen aukera garbirik sortzea lortzen, baina pixkanaka Austria ondoratzen ari zen, hor lehenengo minutuetan Austriak izan ditu, gerturatze batzuk, ez aukera garbiak, baina gerturatze batzuk, baloia ongi mugitu dute, zelai erdiko jokalariekin, baina oro ez dute lortu aurrera joatea eta Unai Simonen atea behar bezala bilatzea, eta 29. minutuan iritsi da Espainiako selekzioaren lehen abisua, izan ere, korner baten ondoren Marku Kurelak gola egin du, baina epaileak falta adierazi du eta horren ondorioz gola balio gabe geratu da, baina 36. minutuan, kasu honetan Kukurelak Espainia jada dominatzen ari zen, Austria pixkanaka ondoratzen eta atzealdeko lerroak ere hausten ari zitzaizkion, eta Kukurelak Oyarzabali emandako pasean, Oyarzabalek bikain gainditu du Austriako atea, eta 1-0 ezarri du markagailuan, kolpe gogorra izan da hau Austriakoentzat, Alex Baenak ere izan du 45. minutuan beste aukera garbi bat, Langara bota duena, eta ondoren eskuona atera du Austriako atezainak, eta egia esan Schlagerrek, eta egia esan lehenengo zatian Espainia gehiago izan da, horrela iritsi dira atxeden aldira 1-0 emaitzarekin, eta bigarren zatian zerbait aldatu beharra zeukan, derrigor Austriak, batez ere zelai erdian erabat borroka galdua zuten Espainiako jokalariekin, eta horregatik entrenatzaileak Grealish eta Txumeka atera ditu, atxeden aldian Seigual eta Schlager zelai erdiko jokalariak zelaia utzi dute bi euskarriek, eta ongi hartutako erabakia, azken finean Austriak ezin baitzuen dominatu hor zelai erdia, Espainia oso nagusi zen, horren ondorioz erraz bilatu dituzte bai Alex Baena eta bai Lamin Jamal. Egia da Dani Olmo lehenengo zati horretan ez dugula askotan ikusi, ez da asko sartu jokoan, Oyarzabal berak ere gola sartzeaz gain parte hartzea apur bat izan du, baina ez handirik, eta bigarren zatian errotik aldatu beharra zeuzkan gauzak Austriako selekzioak,
Eta, bueno, Espainia jokoa kontrolpean izatearekin nahikoa izan du, pixkanaka bai, aurrera joaten ziren, baina oroar jokoa kontrolpean edukitzearekin nahikoa izan du, eta 76. Minutuan Alex Baenak Pedro Porrori baloia eman, eta Pedro Porro atzetik agertuta eskuine galeko jokalariak 76. Minutuan 2 eta utzekoa erdietsi du, honeia da Austria erabat ondoratuta utzi du, erabat ezinean, eta kolpe gogorra, ikeragarri gogorra izan da hau, Austriakoentzat, Espainiarentzat berriz, sekulako morala eman dion gola izan da Pedro Porrok sartutako hori, eta hortikan aurrera jada ez da norgehiagokarik izan, hor Espainia jakin izan du, batez ere egaletatik nola min egin Austriari, eta naiz eta gaur Lamine Yamalek ez duen golik egin, erakustaldi handia eman du Yamalek, eta hor Pedro Porroren gola 76. Minutuan aipatu dugun bezala, minutuak aurrera joan ala Austria saiatzen zen, baina ez du aukera garbirik izan, Espainia kontrolpean izan du norgehiagoka, eta hain zuzen ere 89. Minutuan Mark Kukurelak Mikel Oyarzabali eman dio berriro ere baloia, eta Mikel Oyarzabalek 3 eta utzekoa ezarri du markagailuan 89. Minutuan, Eibarkoak gaur beste behin ere erakustaldia eman du Espainiako selekzioarekin, eta final 8renetara sailkatu dira Espainiakoak, kasu honetan goizeko ordu batetan jokatuko da, eta norgehiagoka horren analisia ere izango duzue. Portugalek eta Kroaziak jokatuko dute norgehiagoka hori, eta bukatu bezain laster hemen kirolunean analisia izango duzue. Hauxe beraz esan beharrekoa, gogoratu Espainiak 3, Austriak 0, Soft Life Stadiumen.